Lorea Agirre, jakinek zuzendaria eta ekimen honen sustatzaileetako bat, Arratsaldeon Lorea. Arratsaldeon. Eta Aner Peritz, gure kolaboratzaile bai, baina gaur gazte gisa zatozena, hain zuzen ere, geruza horretan, hainbat gazteren bizipenak eta iritziak eta ere bildu nahi izan dituzu eta hoietako zara, Aner, ongi etorri zu ere. Eskerrik asko. Eta esan dugu, gazteentzako eta batez ere gazteengandik Lorea, ze ohitura ere badugu batzuetan, ez, gazteei guk gerorrek esatea zer pentsatu behar duten eta nola pentsatu behar duten. Zuek horrekin apurtu nahi izan duzu. Bai, hortan saiatu gara, eta egia esan lehenengo galdera hori izan zen, ez? Bueno, gazteentzat edo gazteekin zerbait egin nahi horretan, gaztea jomugan jarrita, lehen galdera da oso oinarrizkoa, gazteekin nola, ez? Edo gazteentzat zer, erantzuna da, beraiekin kontatu beharko dugu, ez? Protagonismoa beraiei eman beharko zaie, ez? Eta ez dizuela makala jarri gainera, Aner, ze galdera sakonak egin dizkizue, besteak beste zer da askatasuna, no eta no. Bai, hasi eta horrelaxe joan eta ezagutzen ez genuen talde baten aurrean horrelako galdera eta gai handiei buruz hitz egiteko leku bat bazen, baina aldi berean erosoa zen eta gure arteko nik bintzat oso oroitzapen politia daukat, gure arteko erabat, lagun arteko zera bat izan zen. Eta igerri da gainera, gustorari zinetela ez, hementxe ikusiko dugu aletxo bat ikusteko zelako galdera potoloa izango zela, baina erantzunak ere halako modukoak. Niretzako askatasuna da daukazun izaera sakonena ez mozorrotzea eta bizitzan aurkituko dituzun ertsapenei erantzun baten ematea. Niretzako askatasuna da nire bizitzan izan egituen ondorioak aukeratu ahal izatea. Aukeratzea zer nahi didan eta nora joan. Niretzat askatasuna da nire bizitzaren gain erabakitzeko ahalik eta berme eta aukera gehien edukitea. Aske izatea eskubidea dela esan badugu eta gure askatasun individual eta kolektibo horiek defendatzen baditugu, gero horiek defendatzea eta behar direla esatea ez dela nahikoa, baizik eta egi bihurtzea eta horien alde borrokatzea eta horiek gero praktikan jartzea. Ikustat obligazio hori pixkat ezinbesteko moduen, ez? Zuk eskubide batzutiko zenean egikaritzen dozuz, edo ez, baina askatasuna izan beharko litzateke, bere horretan dekozun zehozera arnaztea moduen behar dozula, ez? Pixkat hortik, ezinbestekoa dan zehozer. Eta eskubide gisa plantea hau behar ez dana, bere egon beharko litzatekelako, eta ez dalako behar eskubide bezala aldarrikatzea, ez? Bai, egia da eskubideak orokorren hori direla, ez? Bere ez ematen ez dian baldintza batzuk eduki beharko gintuzkenak. Bai. Hortxe ikusten genuen aurrerapen bat eta Lorea esan dugu, galdera potoloen atzetik badala helburu bat eta da beraien eguneroko kezkatetik abiatuta gero pentsamendu kritiko baterako bidea ere erreztea edo. bai, galdera potoloa dira, ez da, zer da askatasuna, zer da desioa, zer da sormena, zer da taldetasuna, ez da, baina horrela esan da, potoloak dirudite eta ala dira, baina nik uste dute geruzaz geruza horre aletzen juteko bideak badirela. Eta, bideo zati horretan uste dut ikusi dela, ez, baina gazteek badituztela. Bautera zer esana, horretan zalantzarik ez genuen, ez, baina pentsatu azertian gauza horiek bizipenetara ekarrita, hipotesiak eginez, sentimentuak, usteak, nik uste hor erantzunak galderak baino asko zobeak dira, ez da. Eta hor dago mamia, eta hor dago nolabai, jarri gaitezen pentsatzen elkarrekin, eta ea nora garamatzan, ez da. Eta gaitegia ere argi zenuten, ez da? Izan ere oso balore jakin batzuen gaineko pentsaera da bultzatu nahi duzuena ere, feminismoa dela, soziolinguistika dela, ez, alako baloreak. Bai, hor pixka bat, justu hain zuzen zuk aipatu dituzun hori feminismoa eta soziolinguistika edo euskal hiztun izatearen kondizioaren kontzientzia, esango dugu beste modu batea esan da, pixka bat zehar lerro gisa planteatu nahi genituen, ez? Edozein izan da ere gaia, halako batean hori ere planteatuko denun, askatasunak ze harreman du generoarekin, edo askatasunak ze harreman du hizkuntza hautuarekin, ez da? Eta beste gai guztietan ere berdina, ez? Badirelako guretzako bi zehar lerro oinarrizko edo garrantzitsu.